denak ala inorez, dena ala ezerrez. Etxetik kanpoa, 2002. Alde gintzian bezala, 2002, eta 2002 bertan, atxilotu zuen Madriden. Ni neu, Barcelona notxoan. Da behar lagun batek, otzen ziren, nola Madriden, da Madriden nola zauen, bitiro bat zuela eta neski zaula. Ni Barcelona notxoan, da Barcelona etorri nintzen, eta Andri eta alaba zaran hunde zorean. Madridea ia junda. Ikusi gendunera, zoton. Ez zituen utzi, ez burletak ez zerrek, jota arrastak etorri ban. Txertatxu gendu, ikustuko eta zertzaren zuru eta libre. Bueno, libre. Hangel, libre. Ikusi dugun ondo, bai. Kezka gutxi jo, bentsa bizi ikusi dugun. Eta oinak gaixuzak, Baldemara atzen eman zaudenean, gaixuzak pneumonia harrapazean. Bueno, kriston minek eta bilera eman zaudeni emateko eta, ospitalea emateko eta ez eman nahi eta atzen eman zet eskandalu izan eta ospitalea eman zean da pneumonia zagoela. Eta horien da, kriston minek eta zantzen da, hori berri zen, ni ez da olazatik, ez zeiat. Hori beharrena azka emendik, mediko fuera zatu mentziok. Hemen ez dago ezarra zatu mentziok. Lehitori izkribi mentziok. Hospitalean bueltat, eneaz izio. Bali egizean barrun da igual, hor sentizioa minean zatek. Antaratua bezala, ematzizkoa, kastillo batzuk, barrura jute ginela, neu zabe aislamentuan, aislamentuan kriston txarreget eta txintxi eta beste, da ezan barru gaztu altzea, zehatik gan aldau, txabolo batetik beste aldau, eta la ezan barruz dana bete eta betzoan. Da, gure pintaute eta inberda, begit etxik, elementuan, amaztu nino, jota dana gogodez da inde paetak eta pintatzeko zozen bateko eta ez jora mango eta kriston nazki giren, gio gotzak agatzen, jota mantaia bat eman da, beste emateko eta ez ditxuela mantua. Gaski bat zen, hostia, ordu mai gaski bat zezuela. Eta zeatigo? Kastigo bat eman ziren. Eta oinek beste bat batzabek, baina. Mediko jo, bat emata izoz ez ameran, gorri merdik. Zela, ez zela, kasu egiten da. Aislamentu nesta honean, 4 ordu jauzkera libre, 4. Bi ordu lastegan ito mendixi eta beste bi idiota estudiatzen. Ota bi ordu, ezate atea, txaulu. Hori parzelako horra hori da.